basaldea proiektuaren helburu orokorra zera da. Batetik, epe ertainean enplegua eta negozioak sortzea Arabako nekazaritza produktu ekologikoa ekoizteko eta banatzeko sektorearen inguruan. Eta bestetik, eremuan, produktu ekologikoen eta 0 kilometrokoen kontsumoa sustatzea. Laborantza euneko eun ekologikoko proiektu bat baino askoz ere gehiago da basaldea. Proiektu horren helburua, paisaia babesteaz eta gure ekintzaileen prestakuntza eta laguntza emateaz gain, nekazaritza ustiategi tradizionalak ekologiko bihurt daitezen sustatzea da. Ez da ahaztu behar, gizarte bazterkeria jasateko arriskuan dauden pertsonak parte hartzaile zuzenak direla eta horientzat 20 lanpostu sortuko direla. Behar bezalako prestakuntza emateko erantzunkizuna ere hartu dugu. Proiektuaren funtsezko zati gisa, laguntza logistikorako eta banaketarako zentro bat sortu da Azoka plazan. Basaldean, tokiko baliabideak aprobetsatzen dira, gertutasuneko merkataritza eta produktu ekologikoen kontsumoa bultzatzen da, eta elikagaien garraioa eta manipulazioa murrizten dira. Para nosotros es fundamental utilizar ingredientes de primera calidad y sin manipular. Además, cuanto más frescos, mejor guardan sus propiedades. Podemos estar tranquilos porque sabemos lo que comemos.